Kaixo denoi, egoera zail honetan, administraritzako eta mantenuko langileok eskerrak eman nahi dizkizuegu irakaslei, zuei egindako lanagatik eta zuen profesionaltasunagatik. Eskerrik asko. Guztion artean lortuko dugu. Egunero alaitzen gaituzuelako eta zailtasun guztien gainetik zuen irrifata eskaintzen diguzuelako eskerrik asko Lizarra ikastolako ikasleak. Ikastolara etortzen garenean, dena garbi-garbia uzten duzu. Birusik gabe uzten duzu ikastola. Honengatik eta guztiarengatik, gora ikastolako garbitzailea! Gora! Ikastola somos todos y todas, y para que podamos seguir creciendo necesitamos la colaboración de todas las familias y amigos. Queremos agradeceros toda la colaboración que estáis teniendo con el Oñez y con la Ikastola. Bi urte hauetan, ikastolagatik guzta handiz lan egiten ari gara. Bada, ardura handia erakusten ari duen guraso talde bat, ikastola modu bikainean gidatzen ari dena. Besarkada estu bat, guraso batzordeko kide guztiei. A pesar de la pandemia, estamos consiguiendo que el curso vaya adelante y que nuestros hijos e hijas vengan a la Ikastola. Conocemos y valoramos el esfuerzo de todos y todas para conseguir esto, pero en este caso queremos trasladar nuestro ánimo y nuestro reconocimiento a las trabajadoras del jantoki. Eskerrik asko. Kaixo, hemen jantokitik 3 lankide gara, Idoia, Estitxu eta ni Sonia naiz. Ez da izaten ari kurtso erreza, inorrentzat. Gure antolaketa guztiak beste urtetakoak, aurten koronavirus gure artean dagoenengatik den aldatu beharra. Baina zuek, zuzendaritza taldetik, superondo antolatu duzue dena, gure lana errezagoa eta umearen egoera hemen errezagoa izateko. Eskerrik asko eta zorionak. Kaixo, iluna zirudien ikasturte hasiera, Ez genuen uste inolaz ere zabalik gehiegi iraungo genuenik, baina beti bezala denon artean lortzen ari gara. Talde zabala eta anitza gara ikastola. Eta oraingo honetan gure laguntzaileak, zaintzaileak eta praktiketan dauden irakasleak zoriondu nahi ditugu. Bihotzez eskerrik asko lagunak. Aurten aukera eman diguzue gure formakuntzarekin aurrera egiteko. Zailtasunak zailtasun, zuen ateak zabalik izan ditugu. Eskerrik asko Lizarra ikastola. Egan Oñez! Lizarra 2021!